Edurne Bikuña naiz, oñatiarra eta roller patinatzailea. Eta bilan burutu dut roller maratoi bat, bi urtetan Berlinen izan da, bata 2022an eta bestia aurtengo irailean. Eta aurtengora heldu zara justo, ze hain maite dituzun patin horrek alboratuta eduki dituzu hainbat hilabetez, lesinot, tontua ez, baina modu ezusteko batean ja. Bai, hola izan zen. Berlineko maratoira apuntau ginean urtebete lehen hau. Maratoia izaten da irailean eta urtebete aurrez apuntau maratoira bea ez, baina hegazkina eta hotela hartu behar izaten da urtebeteko antelazioak izatik parte hartzaile asko egoten da eta bestela saia izaten da. Eta apuntauta neuen, baina lesio baten ondorioz 8 hilabete patinetan ibili barik egon naiz eta nire dudia zen parte hartzeko ailauko nintzen ala ez. Baina, azkenean ailau naiz. Medikoak baimena emuzotzunean, zeure burua proba zen, eta erabaki zeben baietz. Baina hainbeste denbora geldi egotiak ekarri zituen, ondorio batzuk edo kalte batzuk behintzat. Bai, lesionauta egon naizen bitartean, indarra lantzen eta bizikletan ibili naiz, hori 6 hilabetetan indarra eta bizikleta asko landu dut, horrek lagundu nau belauna asko fortalezitzea, eta gero ja patinak hartu dutenean bentzet muskularki ondo nagoen. Zela planifikatzen da 40 kilometroko lasterketa bat? Korrikalari galdera hau askotan indostet eta gutxi gora bera kontatzen ozta, egoten nola puntu bat, neko kritikoa dana. Rollerren kasuan, nola egiten duzue? Berez parte hartu du talde mailan, gaur egun Gasteizko elurra taldeakin entrenatzen nabil, gutxi gora bera 4 urte jaurakin entrenatzen, eta berez teknika lantzen du abiadura mailan. Eta bertan taldekabe lana edo prepara egiten gara. Aurrez planifikauta geukagun Berlinera ze taldetan, ze taldek hartuko geben parte eta nola, ze abiaduratan. Orduan, entrenamentuak egiten ditugu, Berlineko maratoiak kasu honetan, Berlineko maratoian parte hartu aurretik, abiadurakoak, taldeka, zein fan lehenengo, zein bigarren, nola aldatu, guzti hori. Abiadura. Zure lesioan ostien baina, esan duzazu lehen abiadura purtxo bat, abiadura punta hori bentsat galdu duzula purtxo bat. Horrek eragin eduki dugu gero azken emaitzan, Berlinetik pozik buelta uzara? Bai, Berlinetik oso pozik buelta ginaz, nire helburua ez da marka bat lortzia edo nire helburua disfrutatzea da, bai Berlin eta bai beste erdi maratoietan parte hartu dutenean helburua beti izan da, disfrutau, zoru desberdinetan patinau, leku desberdinak ezautu, talde desberdinak ezautu, eta lesio honen ondoren nik gura izan dako abiadura azkarrian ezin nintzen fan, abur bat motelau, baina alatabe gustora ibili naiz, emaitzak zuzenak izan dira, kontutan hartuta baita haize oso bortitza eduki geben, 45 kilometro orduko haize bolada fuertiakin, eta orduan horrek ez dutzu edo haizean kontra patinetia gehitxuak kostaiten da, baina, esan dute mogen helburua ez zan denpora jakin batean sartu, sino gozatu. Abiaduria gabitza aipatzen mine eta berriz, ze abiadurataz gabitz berbaite? Ze abiadura, adibidez nire mailan gutxi gora bera 24 kilometro orduko fango gina, gutxi gora. Eta aurten gainera, haiziaz aparte, ibilbide aldatu daue, eta horrek eragin dau, inoiz baino konzentratuago eta tentuz ibili beharra eduki zuela. Bai, hola da, zeuk esan duzu moduan. Aurtengo rekorridua diferentea izan da. Oindala 2 urtekoa, 2022koa izan zen, Berlineko kalietan 42 kilometroak, baina errepikatu barik. Esan bebai, 42 kilometrotan jendia txaloka, batukadak, kriston ambientia,
Eta aurtengorako ruta desberdina antolatu ebein, 5 buelta zirkuito bateri eta azkenengo 7 kilometroak ja Brandeburgoko aterutz bideratutako ruta bat. Eta 5 bueltako rekorrido horretan gutxi gora bera 6.000 parte hartzaile, roller parte hartzaile izan ginen, orduan roller patinatzaile asko elkartu ginen zirkuito horretan. Orduan, erorketa ugari izan zian eta oso alerta egon beharreko lasterketa izan zen bai. Ja badia urte batzuk, patinekin hasi zitzala, elkarrekin ingituen, tatarrasedekin, ikastaro batzuk, gero zuia beste bideo bat hartu duzu, hori bezan biharra dakot. Zer moten dutzu patinatzen ibiltziak, ez da bakarrik maratoi bat, hemen oinatin bidegorrikan ibili sarienean, badakit, disfruta egiten duzula. Ikaragarri. Neu patinetan hasi nintzen 2015an. Kalian ikusi nuen kartel bat, Tatarraseko patin eskolak antolatuta, patin kurtso bat egoela, bertan egoitza txagakin ikasi geben patineten, eta nire helburua izan zen, proba itxera noia, eta gaur arte. Orduan, zer emuten dauz niri patineteak, askatasuna. Oso askatasun handixa. Naturan, kirolain, abiadura azkenean norbera jarten dau, ez? Eta hemen etxeko bidegorrixan, dauz leku zonalde batzuk, karrera oso politiak leizkienak. Eta horrek gozamena moten dau. Gaur egun Gasteizen bizi zara, eta besta leku txarra, Ez da. Bertan lehen esan duten moguan elurra taldekoakin entrena egiten du, egualdi hona dauenean, Gasteizen patinodromo bat daukagu lakuan, eta bertan egiten du zirkuituan, bai teknika landu, eta bai abiadurako lasterketak egiten du bai. Goguan dakotzu, zein izan zen, zein gabitz, maratoi bati buruz berbaiten, baina 2015 urrin geratzen da, ja badia 10 urte. Lehenengo lasterketia, badakotzu goguan, zein, nola, ze helburua baino goixo izango zen disfrutatzea, baina noiz? Bai, galdera ona, Mireia. Ni 2015an hasi nintzen, eta 2016an talde mailan, Tatarraseko talde mailan sortu zen idea bat Le Mansera joateko. Le Manseko 24 orduak roller lasterketa. Eta neuk urte bete noian patineten, baina suerta esan aukeria eta pentsaun nire buruari izan otzan. Edo oin, edo hurrengoa ez daki noiz izango da. Zeatik ez, ez da? Hori da. Orduan, Le Mansera joan ginen, Tatarraseko 6 taldekide, eta esperientzia ikaragarri politia izan zen. Eta ordutik etorri dira beste batzuk, aipatu zazulen maratoi erdixak, distantzia egokixena zuretzat hori da, edo roller patin gainean distantzia ez da hain esanguratsua? Bai, esanguratsua da. Berlinen zorua oso ona da, laua da, eta horrek asko launketan dau. Beraz, munduko rekorrak Berlinen beteten dira. Hori, izan dutena, zorua ona, eta maratoi azkarra izaten da. Berlinetik aparte maratoiak ez ditutit, ez dauz aukera askori bez, eta besteak burutu ditutenak erdi maratoiak izan dira, Burgosen, Gasteizen, Tuteran, Donostian, Getxon, eta hainbat lekutara fan izan ez. Eta Edurnen buru horrek badako erronkaren bat, begiz jota, zehozer, azkenian hor zabitzeinak mundu horretan ezagutzen dituzue, ze proba dauzen, zentzu dian berezixak, zentzu dian erakargarrixak, badauze zer buruan, edo sobre la marcha. Nire helburu sakon bat da teknika hobetu. Teknika faltaxat, hobeketia, eta guke orain Gasteizko elurra taldiakin teknika asko lantzen duk. Negua izaten da denpora honena teknika lantzeko, indoor esaten den barruan lantzen dana. Ez bakarri patinetan, zapatilletan be bai, oreka nola landu,
pixua nola aldatu, hanka batetik bestera, jiruak nola egin, abiadura irabazteko, eta hainbat gauza. Orduan, eta lasterketa mailan, bueno, hurrengo urterako badaku helburu edo irakaslia helburu bat, lasterketak helburu bat pentsatzen dabil, eta izaleke Le Manseko 24 orduak berriro errepikatzen.